Kaixo, ni Jon Ander naiz eta antzerki honetan egurbila izango naiz. Kaixo, ni Manol naiz eta antzerki honetan Otsoa izango naiz. Kaixo, ni Leire naiz eta antzerki honetan Txanagorritxu izango naiz. Kaixo, ni Mire naiz eta antzerki honetan Amatxo eta Amona izango naiz. Egun batean, Amatxo deitu zion Txanagorritxuri. Txanagorritxu, Txanagorritxu, ze ama? Amona gaixorik dago, hartu kontuz bidean, Otso bat dago. Bale. Agur, ama. Eta gurbilarekin topatu zen. Txanagorritxu dut izena. Kaixo, Txanagorritxu, nora zoaz? Kaixo, gurbila. Nora zoaz? Amonaren etxera. Kontuz, hemen Otso bat goze badago. Bale. Agur. Agur. Txanagorritxu. Txanagorritxu dut izena. Kaixo, Txanagorritxu. Kaixo, Otsoa. Otsoa. Amonaren etxera. Eta non dago? Hortik. Bale, egingo dugu laster bat. Zu hortik eta ni hortik. Bat, bi eta hiru. Irabazko dut. Eta Otsoa iritsi zen Amonaren etxera. Hor da. Txanagorritxu naiz. Sartu, ate irekita dago. Zu jango du. Amonaren arropa jantziko dut. Orain, oia sartuko. Eta Txanagorritxu iritsi zen. Txanagorritxu dut izena. Tok, tok, tok. Nor da? Txanagorritxu naiz Amona. Sartu. Amona, baina ze begi handiak dakazu? Zu hobeto ikusteko. Amona, ze begak handiak dakazu? Zu hobeto entzuteko. Amona, ze hau handiak dakazu? Zu hobeto jateko. Laguntza! Eta iztaia iritsi zen. Laguntza! Geldik, Otsoa hilko dizut. Eta orain txartera iritsiko diot. Amona! Txanagorritxu. Eta antzerki hau bukatu da.